Kaixo, egunon guztioi, Jokin Estepa naiz, eta gaurkoan transferentzi saio bat egiteko garen honetan, badakartzuet, bai Ignacio Lizuainekin eta Aitor Albizurekin, Don Boskotik, eta nik Jokin Estepak Mendizabalatik, urte hontan garatu dugun edo lankidetzan landu dugun proiektuaren inguruan transferentzia hau. Transferentzia honen xedea, azkenean 5G, FP Euskadirekin eta azpiegitura eta mantentze hoerekin eta proiektuekin zerikusia daukan, gure proiektu hau aurkeztea. Aurrera joango gara, beraz. Esan dezakegu, sarrera orokor bezala, azkenean 5G, FP Euskadi edo azpiegitura profesionalean, edapena bilatzen dela proiektu honetan, eta teknologia honen planteamentua, edo bai lankidetza bilatzen dela. Azken batean, teknologia hau garapenean dago, eta interesgarri izango da, etorkizunean lanbide ziketan ere eduki dezagun, pixka bat edukitzea, pixka bat formazio bat, edo korpus teoriko bat, zeinarekiko lan egin. Ez korpus teorikoa bakarrik, baizik eta azpiegitura bat, frogak egiteko eta gure materiala garatzeko, horrela gizartearen beharrei erantzuteko, ez? Proiektu honetan parte hartu dugu, Mendizabala zentruak, Gasteizetik, eta bai Don Boskok Errenteriatik. Eta hortik, aurretik esan dudan bezala, bagaude Mendizabalatik Jokin Estepa, eta Don Boskotik Ignacio Lizuain, eta bai Aitor Albizu baita ere. Osongi, teknologiari dagokionez, 5G teknologiarekin zerikusia eduki dezaken xedearekin, badukagu, hau enmarkatzen den ikusteko behintzat, ikusi dezakegu, Euskadi Digital Berde eta Inklusiborako ezinbestekotzat ematen dela, teknologia hau azkenean komunikabideen urrengoko fase bezala ulertzen delako, eta ulertzen delako gainera era efizienteago batean, eta albidetzen duen era batean, gizarte bat berdeagoa, hobeto komunikatuago eta hobeto konektatuagoa. Honetarako, noski, konexio abiadurak, latentziak eta gailu kopuruak beharrezkoak izango dira, azkenean komunikazio horren kalitatea eta azkenean komentatu dugun xedea lortzeko. Bestalde eta hezkuntzan daukan inpaktuarekiko esan dezakeguna pixkatxo bat izango litzateke, digitalizazioaren bideratzaile bezala, esan dezakegu, badela teknologia bat, ikusten dugu, zer ikusi handia daukala digitalizazioarekin, zergatia nahiko argia da, hau ez da misterio bat, eta albidetzen digula komunikazioa azkarragoa izatea, eta gailu guztiak konektatuta egotea, eta gailu berriak eta berritzaileak konektatuta egotea. Banda zabalerari dagokionez, ekarpen handietako bat, teknologia honena, honen hobekuntza bat da, banda zabalera handiagoa emanik, eta edukietara akseso hobea izanik, eta baita ere, nondik ez, planteatzen dira teknologia berriak, gidatze sistema autonomoak bezala, behar dutenak datu volumen trafiko handi bat, eta horrelako aplikazioentzako adibidez, ikusten da oso positiboa izan daitekela. Denbora errealean ere, bideoak egiterako orduan, hologramak eta metaversoren erabilera, ikusten da, pixka bat, komunikazio eredu berri hauetan, gerota informazio gehiago erabiltzen dugula, edo, gerota informazio gehiago emititzen dugula, eta jaso baita ere. Eta ikusten da, urrengoko komunikazio, ekintzetarako, edo teknologientzako, erabilgarria izango dela, ez? Adibide garbi bat izango litzateke AR edo VR teknologia, ez? Errealitate virtuala delakoa, eta, baita hene, atzeti daukan, adimen artifiziala, ez? Gobernu politikekin zerikusia daukaten erako, zerikusia daukaten tema argi bada, zientzia, teknologia eta berrikuntza planarekiko, 2030 agendan ere sartuta dago, eta 5G eta bai IoT sistemak daukate presentziarik hor, eta zentzu horretan lotuta dago proiektu hau aurrera eramaten diren ekintzekin, edo Europan markatzen diren hildo horiekin, ez?
hezkuntzan ere badu inpakturik eta ba bueno, inklusibitatea eta digitalizazioan ere estimatzen da inpaktua izango duela, ez? Digitalizazioan komentatu dugu arinago ere, baita bueno, elkar komunikazio sistemetan izan daitekeela eraldatzailea eta ba bueno, iraultzailea eta inklusibitateari dagokionez, ba erramintak errazten dituen heinean errazago izango da, ba gizarteko sektore ezberdinentzako, ba akceso hori, ez? Hezkuntza sistema eraldaketa digitalerako planarekiko dagokionez, ba 5G aurrikusten da eta planteatzen da, baina horrek ez du esanik sistema bakarra denik, wifi 6 ere, ba bueno, ezarpenean dago eta estimatzen da izango dela sistema bat nahiko interesgarria, ez? Ezagutzen dugu wifia mugatuta dagoela sentzu horretan, ba ematen duen azpiegitura baterako eta 5G baduzkala beste aukera batzuk. Lanbide ziketarako ze planteatzen den Euskal Planean, ba, planteatzen da, ba, 5G sare pribatuak edatzea eta implantatzea. Hori da planteatzen dena eta zentzu horretan lan egiteko, ba, bueno, badago proiektua. Helburu bezala ze finkatzen den, ba, bi helburu daude, helburu egon izan dira eta ba, bueno, etorkizunera ere helburu hauei eustea pentsatzen da edo estimatzen da. Lehenengo izango litzateke, ba, sare profesionalen eredua sortzea. Azkenean ez dagoelako horrelako eredu bat eta planteamentu bat egon behar delako horrelako ereduak aurrera ateratzeko, horrela oinarri bat jarriz eta estandar bat garatuz, ba bueno, Euskadiko lanbide heziketari dagokionez behintzat, eta lanbide heziketaz hitz egiten, ba, ikastetxentzako, 5G erabilia kasuak ikertu behar dira, azkenean planteatu behar delako, bereziki eta espezifikoki non egin dezaken ekarpen bat teknologia honek, eta nola egin dezaken ekarpena, ez? Eta estimatu behar da, zer behar den ekarpen hori egin behar edo egin ahal izateko. Edarki, goazen ba garapenera, eta hemen hitz egingo dugu pixka bat, ba, bueno, zer lan egin den, eta zein izan den, ba, bueno, lan hildo bakoitzaren pixka bat efektua, ez? Lehenengo planteamentuari dagokionez eta sare profesionalen arkitekturei dagokionez, ba aurreko urteko uztailean kurtso bat egin zen eta kurtso horretan egon ginen 5G taldeko ba hiru integratzaile eta bueno, planteamentua argi izan zen, azpiegiturak ikertu ziren eta ikasi zen pixka bat nolakoa zen planteamentua baita etorkizunera baita ere operadoren partez eta planteamentu horren inguruan ba, zer dagoen, ez, informazioa lortzea zen helburua eta horrela egin zen. Berdin-berdin eta kurso honetan, ba, bueno, sare profesionalak sortzeko gutxienezko hardwaren identifikazioa ere landu zen, azkenean hor ikusi zelako zer behar zen benetan 5G sare bat planteatzeko eta martxan jartzeko eta pixka bat definitzeko hobekiago zer behar den, ez? Eta hortik, ba, azkenean, ba, zeuden planteamentu horiek, ez? Hirugarren ildoari dagokionez eta lanbide heziketako ikastetxeei dagokionez, azkenean ba ereduaren definizioa zen beste ildo bat eta ba bueno, hor helburua planteatu zen eta planteatu hori, ba planteamendu hori bazen Don Boskon sare pribatu bat implementatzea eta martxan jartzea, ez? Printzipioz indoor sare bat izango litzateke eta horretarako beharrizanak aztertu ziren eta planteatu ziren eta baita ere, ba hurrengo ildoan ikusiko dugun bezala, hornitzaile bat bilatu zen zentzu honetan, eta bazegoen negoziazio bat martxan. Laugarren hildoari dagokionez, eta aurretik komentatutuak gaurekin ba, bueno, jarraituz, ba, Euskaltelekin negoziazioak aipatu behar dira, Euskaltelekin aipatu dira, ba, bueno, eraman dira aurrera negoziazioak, ba, bueno, azkenean alizateko implementazioa aurrera eraman, eta ba, egin, eta horrela, ba, bueno, horrela joan da urtea. Gauzak ez dute aurrera egin urte guztian zehar, baina azkenean eskalatu behar izan da pixka bat erabakia, ez delako merkea eta hardware eta instalaziotan badelako diru kantitate bat garrantzitsua eta erabaki da goitik, azkenean batean bidea ematea Euskaltelen proposamen honi, eta proposamen hau, atorn urtean ikusiko du nola gauzatzen den. 5. hildo bezala, ikastaroak jasotzea izango litzateke, pixka bat, ba, bueno, zentzu honetan, ez? Azkenean formakuntzaren inguruan, eta ba, martxan jartzeko, azpiegitura guztia, martxan jartzeko xede bezala, ez?
Implantazioa eta gero betetzeko izango litzateke ba bueno, honen irakurketa izan ere, oraindik ez dagoen sarea implantatuta edo ez dagoen hardwarea, ezin da horren inguruko formakuntzarik jaso momentuz, baina aurrikusten da datorren ikasturtean jasoko dela formakuntza hori eta ba bueno, edatze eta konfiguratze horretan egongo dela lan bat egiteko. Horrek zigarren ildora garamatza, zeinetan, ba bueno, bosk esarei profesionalan muntatzea, konfiguratza martxan jartzea aipatzen den, eta noski hori da landuko dena, ba bueno, horren urtean, aurretik aipatu ditun kurtso horietan. Zazpigarren puntu bezala, eta sare profesionalaren validazio frogak burutzera aldera, implantazioari buruz, esan dezakegu, ba bueno, Donboskon implantatu egingo dela, eta ba, bueno, horrekiko ere, egin behar bat izango dela, ba, ze, gauzatu beharko da fizikoki implantazioa, eta ez bakarrik ikastaro bitartez, ez? Horre gongo da implantazio fizikoa, zeinak hardwarearekin zerikusia izango duen, eta gero konfigurazioa ere, ba, bueno, egin beharko da, eta horretarako estimatzen da kurtso bat behar izango dela. Zortzigarren hildoari dagokionez, ba, bueno, 5G IoT proiektua gauzatzea, lotuta egongo litzateke hau ja erabilpenarekin, ezain beste implantazioarekin, baizik eta 5G sarea implantatuta dagoen enean, zerekin erabili beharko litzateke nau zertarako, ez? Eta adibide bat, argi dago, ba, bueno, IoT gailuak izan daitezkela, zeinak gaur egun garapenean dauden eta existitzen diren 5G teknologiarekin gaur egun, LTE edo narrowband izan, badaude gailuak, ba, kapaza edo gaitasun hau daukatenak, konektatzea edo zein lekutan, eramangarriak direnak, gainera kontsumo basukoak, eta bar, eta bar, eta bar. Badaude gailuak baita ere boskerako prestatuta daudenak eta ba bilatu beharko da pixka bat zertarako erabili daiteken guzti hau eta teknologia hau nola garatu daitekeen boske IoT ba bueno, teknologia horrekin. Beste aukera bat bai da ba bueno, planteatzen dena da pixka bat estazio base bat ba bueno, eraikitzea eta ba bueno, honetarako enpresekin harremana sustatu behar da, izan ere, ba bueno, ez da teknologia bat bakarrik ba bueno, gailu konkretu batekin zerikusia daukana, baizik eta hitz egiten ari gara estazio base batez, hitz egiten ari gara azpiegitura batez eta kanpokalde batean jarri beharko litzatekeen azpiegitura batez, ez? Horretuan ba bueno, pixka bat bilaketa eta definizio komertziala bat egin behar da. Horren inguruan estudio bat egin da, eta suposatu duena izan da, ba, ikusi dugula sektorea pixkat geldirik dagoela, ematen du 5G-ren teknologiarekiko operadoren sektorea pixkat geldi dagoela, ematen duena gatik, ez delako oraindik saltoa eman, ba, bueno, implantazio masibora, publiko guztiaren zat. Eta horrek, baduka, bere efektua ofertatzen diren proiektuetan eta teknologietan azkenean enpresen bitartez. Amargarren hildo bezala, ba, bueno, narrowband eta LTE komentatu ditugu, nola, ba, IoT-rekin lotuta dauden, baina, ba, bueno, hauek badiren ez, pixka bat, elementuak zerikusia daukatenak, gero, boskera egokituko diren gaiuekin, planteatu dira, ba, bueno, hardware ezberdinak, honekin lotuta daudenak, eta hauekiko ere, ikaspen bat egon da, hauek badaudelako martxan eta posible delako hauekin adibidez, ba, bueno, implantazioak egitea eta, ba, bueno, proiektutxoak garatzea, eta oinarri bat jartzen dute pixka bat egongo denarekiko, ez? 11. ildoa ikusten baldin badu, planteamentua da, ba bueno, 5G edorren nodo bat, gino dobi bat planteatzea, eta bueno, azpiegitura hori, lehen komentatu den azpiegitura hori, ikertzea eta definitzea, ez? Plana Donboskon implantatzea da, hori da aurrikusten dena, eta ba bueno, horretarako enpresekin kontaktua eta bilaketa eta bar ba, bueno, garatzen ari da. 12. ildoarekin joango gara beraz, eta ja, uste dut ja bukatzeko, ikastetxetako ikasgela murgiltzaileak eta interaktibak 5G saretara konektatzea izango litzateke xede hau, lehen komentatu dugu erabileretarako bat, ba, bueno, ba, planteatuta dagoela 5G eta, bueno, narrowband diote, edo, ba, bueno, LTE teknologikin eta barrotuta dagoena, eta ba IoT gailuekin lotuta dagoena, ez? Baina adibidez erabilera bat planteatzen dena gaur egun instalatzen ari diren sistemetarako izango litzateke, ba ikasgela murgiltzaileak eta interaktiboak, ez? Hau behar dute datu trafiko handi bat eta honetarako barrukaldeko edo indoor motako 5G sare bat oso erabilgarria litzatekeela estimatzen da eta hortik ildo hau. Osongi, 4. puntu bezala eta enpresekin lankidetza pixka bat aipatzeko
lehen komentatu du Euskal Etelekin egon direla kontaktuak eta bilerak eta negoziazio bat egon dela, azkenean negoziazio hori eskalatu egin behar izan dela. Etorkizunean ere aurrikusten da eta Euskal Telekin kontaktu hori mantentzea, zergatik ba komentatu dugun bezala implantazio bat egongo delako datorren ikasturtean, ba hardware honena eta teknologia honena, eta horren bitartez teknologia hau martxan jartzeko, operatzeko, implantatzeko eta baita ere konfiguratzeko Euskal Telek formakuntza bat eman behar izango du. Eta hor egoteko asmoa daukagu 5G-ko proiektu taldetik. Beste enpresekin ere lankidetzak saiakerak egon dira. Dorrearen implantaziorako batez ere eta beste gailu batzuk ere begiratzeko, besteak beste neutron eta kumukore gainza ere aipatzea izango litzateke eta enpresa hauek teknologia zati ezberdinak garatzen dituzte. Lankidetza ez da egon interesan dirik horako lankidetzan, lehen komentatu dugun bezala, badagoelako teknologia honen garapena edo ez garapena berba ez, baina bai implementazioa edo implantazioa gizarte mailan ez dagoelako masifikatuta oraindik eta ez dagoelako eskaera masibo bat mota honetako gailuentzako, esan daiteke komertzialki ez dagoela oraindik volumen bat zeinentzako oferta interesgarri bat egon daiteken hornitzaileen partetik, beraz teknologia badago eta badaukate, baina ez dago esan dezagun oferta bat edo behar bada eskaintza bat egiteko hainako kontsumo volumena gizarte mailan, eta horrek geldiune batera eramaten du enpresen sektorea edo pixka bat komunikazioa sektorea. Emaitzekiko eta ondorioekiko dagokionez, aurrikusten da Euskal Telekin lankidetza, martxan jarriko den kore sistema horri dagokionez, indoor sistema horri dagokionez, aurrikusten da Euskal Telekin lankidetzaren jarraipena, teknologia honekin eta kore sistema honekin, Don Boskon, lehen komentatu den bezala, aurrikuspen arabera, indoor motako sare hau implementatuko litzateke Don Boskon eta jarraituko litzateke lanean beste lan hildoan zeinetan dorre hori, 5G-ko outdoor dorre hori, efektu mugatuko dorre hori pixka bat implantatuko litzateken eta landuko litzateken proiektu bezala edo etorkizun hurbil batean espero du proiektu bezala. Ezagutzekiko esan dezakeunari buruz, hementxe, badaukagu, prestatu den material bat, pixka bat ilustratzen duena, oinarri bezala, 5G teknologia ez, baina 4G eta LTE erabiltzen duen teknologia, IoT teknologiarekin, zer ikusi daukan eskuliburu bat, elementu eta gailu konkretu batzuekin. Gaiu konkretu hauek xede bezala izango lukete pixka bat komunikatzea, elkar komunikatzea eta informazioaren transferentzia, oinarrian lehen komentatu dugun bezala, eta erabilpenari buruzko gidali buru bat dago, kasu konkretu batekin, proiektutan eta ikaslekin erabilerarako estimatzen da interesgarria izan daitekela, eta hor dago pixka bat honen muina. Era berean, kurtso bat eraman zen praktikara, aurrera, aurreko astean eta egin zen sesio honetan baita ere narru bandiote eta LTE teknologiekin funtzionatzen duten gailu batzuen azalpena eta martxan jartzea kasu praktiko batekin egin zen. Horrela transferentzia bat egiteko asmoz dagoen jakintza honen inguruan, irakasle ezberdinentzako. Egitekotan, azkenean, 5G sarut pribatu profesionalak, lanbideziketan edatziko prozesuaren eredua, nola, estimatzen da formakuntza bidez, eta txostenak egiten azkenean transferentzia eginari izateko, estimatzen da txosten horiek oinarri batzu definitu beharko luketela eredu bat, eta formakuntzak izan beharko lukela pixkat oinarria, eredu hau transferitzeko, ez? Eta erabilpen kasuei buruz, honek badauka zerikusi gehiago narru bandiot eta erabilpen kasu konkretuekin. Komentatu den bezala kurtso presenzial bat egin zen. Eta, kasu praktiko baten ekoizpen prozesuaren idatzizko materiala gida hau egin zen. Beraz, bukatzen goaz, nor gara eta non gaude,
Bagu gara Inazio Lizuain, Jokin Estepa eta Aitor Albizu. Inazio Lizuainen kasuan eta Aitor Albizuren kasuan, Don Boskon daude, eta nire kasuan, Jokin Esteparen kasuan, Mendizabalan nago Gasteizen. Eta gure kontaktu informazioa litzateke. Besterik gabe, hemen bukatzen da aurkezpen hau, eskerrik asko ikusi duzuen guztioi, entzun duzuen guztioi, eta ba, bueno, hau da guztia. Esker mila, eta lanean jarraituko dugu zuek izateko ba, informazio gehiago, formakuntza gehiago, eta teknologia honekin ba, bueno, erlazio hobeago bat, ba, atorrelako etorkizun urbilean. Eskerrik asko.